Ona, etorri gara, hizkuntza eskubideen behatokira, Agurne Gaubekarekin hitz egitera. Kaixo, Agurne? Kaixo, bai. Iruditzen zait, pandemia honetan gauza batzuk gelditu direla ez bigarren planoan, hirugarren edo laugarren planoan. Eta badirudi batzutan euskararekin lotutako eskubideak hor gelditzen direla batzuetan, ez da? Inoiz, baino kexa gehiago jaso duzue, konfinamendu garaian eta ondorengo hilabetetan? Bai, hori da, egin genuen alderaketa bat, alarma egoera dekretatu zen egunetik, ekainea aldera, urteko sasoi berean, aurreko urtean jaso genituen kexa kopuruarekin, eta egia da, 166 bat igo zirela kexa kopurua. Kexak esaten dut, zirelako zorionak, batez ere kexak zirelako. Eta zein alorretan izan ziren, ugaldu ziren kexa horiek, hor, imaginatzen dut, nabarmentzeko izanen dela, osasun alorrean, osasungintzarekin lotutakoak? Bai, hori da, osasungintzari zuzenean lotutakoak bai nabarmendu zirela, batez ere, bai zerbitzu soziosanitarioekin zerikusia zutenak, baino gero baita ere bestalde batetik nabaritu genituen, hezkuntzako kexak, eta azkenik orokorrean administrazio publikoekin harremana izatean herritarrek nabaritzen zutela euskaraz ezin zutela zerbitzua eta informazioa batez ere jaso. Eta ze erasoak pairatu zituzten euskaldunek eskubide hauen urraketan, osasungintzaren alorrean esate baterako, oso tentsio handiko egunak eta hilabeteak izan ziren hor denetik gertatu zen. Zertaz kexatzen da? Hori da, bai, batez ere alarma egoeran bertan jendeak helarazten ziguna pixka bat zen, habilitatu ziren telefono ezberdinetan, bai gero medikuekin harremana izateko, edo bai bestelako osasungintzako zerbitzuetan, bestaldean ez egola inor euskaraz zerbitzua behar bezala eskaintzeko, ez? Hori alde batetik eta gero bestetik, bai, oharrez berdinak, herritarrei bidaltzen zitzaizkienak, sistema telematikoak ere, osasungintzari lotutako hor sistema ezberdinak jarri ziren, radar COVID eta hori lakoak, bai, gaztelania sortzen zirela eta euskaraz erabiltzeko aukerarik ez egoela. Eta gero baita, bizkabat alarma egoera bukatu ostean, osasungintzako zerbitzuak ere areagotzen joan ziren enean, salatzen zuten, batez ere, behar psikologiko, psikiatrikoak zituzten pertsonek ere, nolabait nabaritzen zutela ez, zerbitzu horietan euskaraz, inoiz baino beharrezkoagoa zenean, euskaraz arreta eta osasuna bermatzea, bestaldean ez egola inorro osasun hori euskaraz bermatzeko ez. Eta guk beti izan dugu garrantzitsua dela erabat, bai diagnosi, osasungintzako diagnosi egoki bat egiteko, baino baita osasungintzako fakultatibo eta herritarren arteko harreman horretan ez, konfidantza harreman horretan ere, azkenean behar beharrezkoa dela herritarraren hizkuntza eskubidea kontuan hartzea. Askotan esaten dugu pandemia honetan gauza asko gelditu direla, miseria asko gelditu direla agerian, ezta? Eta gabeziak. Eta hoien artean noski osasungintza alorrean eta euskararen erabilerarekin zerikusirik dutenak. Baina erabiltzaileek nabaritu dute hori, baina profesionalek ere bai, ezta? Bai, hori da, profesionalek adibidez duela gutxi eremu euskalduneko profesional ezberdinak bildu ziren eta bai Arartekoari eta bai Nafarroko gobernuari helarazi zieten beraien kezka esanez herritarren hizkuntza eskubideak osasungintzan ez zeudela behar bezala bermatuak. Ez beraiek zerbitzu ez zutelako euskaraz ematen soilik, azkenean sistema osoa, osasungintzako sistema osoa ez zelako
aurreikusten ba zerbitzu hori euskaraz eman ahal izatea, ez? Orduan beraiek dituzten lantresnak, beraie jasotzen duten informazio guztia, izaten dituzten formakuntzak, bilerak, dena, dena gaztelaniaz ematen da, ez? Eta horrek gero badu ere eragina zerbitzu hori euskaraz eskaintzerakoan. Eta bestalde, ba, derrigorrezko eskakizunak lanpostuetan ez ezartzeak ere, ba, azkenean, ba, zegoela hor, ba, bueno, profesional talde handi bat, non ezen gai euskaraz herritarraia hartatzeko. Eta azkenik ere egiten zuten eskaera da, ba, batez ere, ba, bai, espezializazioekiko, ospitaleekiko, ba, bueno, eremu mistoan, legeak ezarritako eremu mistoan eskaintzen ziren osasun zerbitzu guzti horietan ere ez egoela euskarazko arreta bermatua. Aha. Eta hor, bueno, trampa bikoitza dago, eremu mistoan kokatuak daudelako, hain zuzen ere, ba, zerbitzu nagusiak, eta azken finean, ba, nafar guztiok, ez, erabiltzen ditugunak, beraz, hortxe, trampa bikoitza. Aizu, hori osasungintzaren alorrean, administrazioarekiko harremanetan, ez nolakoa izan da panorama? Bai, guk nabaritu izan dugu ere, hilabete guzti hauetan, bueno, osasun alorreko zerbitzuak areagotu dira, baina egia da bestelako hainbat zerbitzu eta bestelako informazioa ere behar izan dutela herritarrek. Dela erteen kasua, dela diru laguntza ezberdinekeko informazioa, edo osasun neurrietatik aparteko bestelako neurriekiko ere informazioa, ez? Eta horiekiko kexak ere dexente igo dira. Horre ere berdina, sortzen zen dena gaztelania sortzen zen, eta askotan beranduago itzuli dira, baino itzulpen horiek jada ba, bueno, denboraz kanpo edo egon dira, ez? Jada informazio hori zaharkitua geratzen zelako. Hori izan da, ba, bueno, informazio azkarra behar izan dugulako eta informazio asko behar izan dute herritarrek. Eta hor ere, ba, bai, telefono bidezko arretan, zein arreta zuzenean, eta gero euskarazko gutunak eta emailak eta horrelakoak jasotzerakoan ere, ba, bueno, hor utxuneak egon dira, ez? Gainera herritar askok esaten digutena da, beraiek badutela eskatua Nafarroko gobernuari informazio guztia jasotzen dutena euskaraz nahi dutela, eta hala ere gaztelaniaz jaso dutela. Bai, eta gainera sentitu gara, ba, gaizki ez da, errudun bezala, alako emergentzia egoera batean euskeraz eskatzeagatik gaizki sentitzen ginen eta gaizki sentiarazten gintuzten batzuetan ere, bai? Bai, hori da, batez ere gaizki sentiarazten gintuzten, ez? Azkenean, bueno, izan da aitzakia perfektua. Zer ari zara horrelako momentu batean presaz ari gara lan asko dugu eta zu ari zara euskaraz eskaintzen, ez? Txikikeria bat bezala izango baliz bezala, ez? Eta hor bai, hor ikusten da, benetan azkenean ez dela oraingo kontua bakarrik hau, badatorrela atzetik. Eta hor kuriosoa izan da, baino bai, entitate asko, entitate publikoak eta pribatuak, aitzaki hori hartu dute, ba, bueno, denbora faktorearena edo pandemiarena, baino konprobatu izan ditugu, aurretik ere bazituztela urraketa, antzeko urraketak egiten zituztela. Eta are kuriosoago izan da, alarma egoeraren aitzakia jarri dutenak ere, gero alarma egoera bukatu zenean jarraitu dute, jakin arazpena, gutunak, dena gaztelaniaz sortzen, ez? Orduan. Aizue, alarma egoera ja bukatu dela, orain ez dago aitzakia hori behintzat, ez da? Baina. Aizu, eta aur eta gazten alorrean, irakaskuntza munduan esate baterako zer gertatu da euskararekin? Bai, hori esango genuke, ba, bueno, beste ba, sindemia honen adarra ere badela, ez? Azkenean pandemia honek ez ditu kontuan hartu, ba, bai, egoera sozioekonomiko ezberdinak, ba, izaera ezberdinak, hizkuntza ezberdinak, orduan horrek ere nola izan duen eragina, ba, ba, kasu honetan, ba, euskaraz ikasten duten txikitxo eta gaztetxoengan, gero etxealdian egon diren neinean, ba, azkenean eskolarekin zuten harremana izan da, euskararekin zuten harreman bakarra. Hori moztean
beraiengan eragina izan dute. Eta hor bai irakasleek esaten zigutena da, ba, bueno, bai falta zela materiala, falta zirela baliabideak euskararekin harreman hori ezapurtzeko, ez? Hori batetik irakasleek esaten zigutena eta bestetik guraso asko ere kexatu dira, ba, bueno, ba, beraiek euskaraz ez dakiten arren, ba, bueno, beraien txikia dereduan daudela eta aiziari lotutako bai baliabide ezberdinak, batez ere telematikoak, telebistarekin lotutakoak, ba azkenean bai nabaritu dutela, ba ez egoela aukerarik euskaraz edo oso aukera gutxi sustatzen dela, ez, batez ere ba hezkuntza departamentutik adibidez. Bai. Horregatik hain zuzen ere ikusi dugu azkenaldi honetan nola sustatu diren halako taldeak eta herri ekimenak eskatzeko ba plataforma hundiek ere haien ikusentzunezko edukiak euskaraz jar ditzaten, ezta? Netflix euskeraz edo Disney euskeraz eta bar eta bar. Maitane. Kaixo. Dindaia esatea bada orduz kanpoko jarduerak esatea, kanpaldiak, iritailerrak esatea. Nolakoa izan da COVID-aren eragina Dindaian? Eta zaila izan zen, oso egoera zaila guretzat, oso etorkizuna beltza ikusten genuen. Egia da, 2020-2021 ikasturte honetan, eskolaz kanpoko batzuk egon dira, oso eskola gutxitan, gutxi batzuk ausartu ziren eskolaz kanpokoak egiten aurrez aurrekoak, eta claro, pues horren aurrean Dindaiak ere kezka handia zuen, batez ere aurrak eta isia eta euskara eta ze aukera gutxi zituzten aurrek, ez, euskaraz aritzeko eskolatik kanpo eta ze garrantzitsua den aisian ere euskaraz hitz egitea, euskara momentu positiboekin eta divertigarriekin erlazionatzeko aisia dugu eta aurren arteko harremana eta kontaktua debekatuta egon zen eta gaur egun oraindik pixkat mugatua dagoenez, pues bueno, zailtasunekin oraindik topatzen ditugu, ez? Gu beste modu batera edo pues onlineko ekintzak asmatu genituen eta online lan egiten ere pues ikasi dugu, ez? Hala beharrez. Horrek ere lagundu digu igual Nafarroako aurre euskaldunen artean erlazioak sustatzeko, ze aurrez aurrekoak ez direnez, online direnez, pues tuterako aurre euskaldun bat baztango beste aurre euskaldun batekin harremanetan jarri dugu eta alde positibo hori ere pues oso polita iruditu zaigu, ez, lan egiteko modu hau aprobetxatzea horretarako. Makilkada izugarria izan zen egun batetik bestera dena bertan bera gelditzea, baina bueno, zuek asmatu egin dituzue bide berri horiek, ezta? Modu telematikoan harremanetan jartzen aurrak eta aurrera segitzeko. Eta aurrek nola bizi izan dute pandemia, zuek ezer sumatu duzu, ezer ikusi duzue? Pues nik uste dut hasiera batean, ez dut esango ilusioarekin, baina bueno, gauza berri batekin, etxean egon, familiarekin, begiratze, baino gauza luzatzen zenean, azkenean, haien, eske esan dudan bezala, haien harremana kontaktua, haien aisialdiarako beharra, debekatuta egon da, haien artean ezin ziren elkartu, orduan oso kolpe latza izan da horrentzako ere bai, garapenarako oso latza. Eta euskerarentzako ere birrintzailea, ez da, ze batzuentzat eskola, aisialdi mota hau izaten da, kasi-kasi euskerarekin duten harreman bakarra, ez? Hori da, bakarra, eta askok egun batetik bestera harreman hori moztu dute. Familiek ez badituzte ere tresnak edo etxean, ez dakit, telebista pixka bat euskaraz ikusteko edo musika euskaraz entzuteko eta holako ohiturak ez baldin badituzte ere bai, pues imagina ezazu, ez dute euskararekin ez dute inolako harremanik izan denbora luzez. Eta horrek eragin handia izan du aurren komunikatzeko ahalmena euskaraz. Eta horrek dakarren guztiarekin, gero agian zailtasunak izaten aldituzte eskolan, eta bar. Beraz, horrek ze esan nahi du orain, reforzatu egin behar dela hau? Bai, reforzatu, bai. Eta gehien, ez da? Alik eta gehien. Euskara ikustea eskolatik kanpo ere bai, niri hori oso garrantzitsua edo guri Dindaiari oso garrantzitsua iruditzen zaigu euskara,
momentu divertigarriekin harremantzea. Hori guretzako ezinbestekoa da. Gara modu ludikoan erabiltzeko eta poliki-poliki euskaraz bizi ahal izateko, ez? Lehen bizi euskara maitatu, ez da? Eta gero ja, bueno, erabiltzeko eta berarekin bizitzeko. Hori da. Ba, besterik ez, eskerrik asko hemen dintaian hartzeagatik eta hurrengora arte izanen da. Bale, mi esker zuei. Hemen gaude Arturo Campion Euskaltegiko terraza eder honetan, Xabi Martinez de Lezearekin. Aizu, konta iguzu, nolakoa izan da pandemiaren eragina euskaltegietan, euskera ikasten ari direnengan? Bueno, ba, pues handia, ez dakit, ez, gizartean handia izan duta euskaltegietan ere bai. Horrez berdinduko nituzkenik igual itxialdi hilabete hoiek, ez, emertziko martxotik eta kainen arteko hoiek, eta orduz aurrerakoa, ez? Han, bueno, ba, pandemia asistenean eta etxean sartu ginenean, hasiera batean badena tupustean egin behar izan genuen, baina egia esan eutxi genion gure martxari, ritmoari, ordu kopuruari, online formatuan aritu ginen, eta bueno, nahiko pozik gelditu ginen bai gu, bai ikasleak ere. Eta gero ja, ura pasatu zenean, ba, zer nolako normaltasun berria eta izanen genuen eta bueno, ba, probatzen joan ginen, klaseak aurrez aurre eskaini, online, ikusi pizkat jendeak zer nahiago zuen, nola moldatzen ginen, euskaltegian bueno, ba, erreforma potolo samarrak egin behar izan ditugu, aforoen kontuak eta errespetatu alizateko, baina bueno, kurtsoa joan da eta oso pozik gaude. Nahiko kurso normala izan da. Kontuan hartuta dena musukoarekin, distantziak, ezin gauza askorik egin, pedagogikoki guk erabiltzen ditugun talde dinamikak eta jolasak eta lako gauzarik, ez? Leioak irekita, baita urtarrileko egun gorrienetan ere, berokia eta txanoa jantzita, baina bueno, ongi joan da. Euskaraldia bertan da. Euskaraldiak urte bateko lana edo bi urteko lana ekartzen du, ariketa masibora heldu arte, eta horren, bueno, pixkat lanaren erdian edo heldu zen pandemiaren kontua, ez? Eta orduan, hortarako, etxean ginela eta asmatu genuen egitasmo nik uste oso polita izan zena, zer izan zela etxealditik euskaraldira, eta hori jendeak etxean ba, kolgatu zituen euskaraldiko irudi horiek, boloak eta balkoietan, eta bueno, proposatu genituen hainbat ariketa eta hainbat ekintza etxean egiteko eta hizkuntza ohiturak etxetik ere aldatzeko. Euskaraldiak baditu lan desberdinak eta hor badira bereziki lanaren muina edo batzordek egiten dute, herri mailan lan egiten duten batzordek. Eta bueno, esanen nuke, gure erronka nagusi izan zela pixkat batzorde horien gana nola heldu, nola aktibatu horren urte arraro berezi hortan, ez? Eta hortaz gain 2020ko Euskaraldiak izan zuen bigarren edizio horrek izan zuen berrikuntza nagusiena edo izan zen entitateen parte hartzearena ariguneen bitarte. Eta, bueno, entitateentzat, ba, hau da, enpresa, elkarte, klubentzat, ba, oso urte berezi izan zen baita ere, dudari gabe. Eta, bueno, lehenengo urtea zen, entitateak enplazatzen genituela Euskaraldian parte hartzera. Eta, bueno, horren urte berezian, ba, bueno, imaginazio handia bota genion edo ezakit nola san, esanen nuke asmatu genuela nola heldu haiengan, nola parte hartu, nola engaiatu. Eta egia esan, bueno, izan zen pixkat obstakulo karrera bat, hilabetero bat zen berri bat, eta bueno, nik uste asmatu genuela batera eta bestera moldatzen, eta azkenean euskaraldia ederra izan zela, berezia, baina ederra.
Bueno, gurean ari ziren ikasle gehienak etorri dira, ikasturtenetan matrikulatu dira, eta zerotik hasteko jende desente izan dugu hiru talde, beraz, jendea etorri da, bai, bai. Ez dakik, horre, aipatzen da askotan, ez? Euskara galtzaia atera da oroar pandemia honetan, eta ematen du hizkuntzarenak, bigarren mailakoa dela, eta gaztetxo edo aurren kasuan hezkuntzan eta etxean euskararik ez duten aurren kasuan argi dago izugarrizko galera izan dela, ezta. Baina bueno, gure kasuan euskaltegiko ikasleen kasuan euskaltegira etorri ahal izan direnean etorri egin dira eta izan dira batzuk etorri ez direnak eta badakigu esan digutelako beldurrez eta horregatik ez dira etorri, ez? Baina orokorrean jendea torri da eta eutxi dio euskara ikasteko gogoari eta grinari eta legina egiten jarraitu du eta bueno, eta gu erantzuten saiatu gara izan dugun bezain ongi. Kurso bukaerako hori klase online horiek gure konfinamendu hartan gure klaseak oso terapeutikoak izan ziren ez bakarrik euskara ikasteko baizik eta bestela, ezta? Egoera hartan kuadriakoekin eta egiten genituen online bermu famatu horiek eta horiek guztia bezala, ez? Baina egia da, bai, eta niretzat irakasle gisa ere oso gauza ona izan zen, eta egunean zegoen gauzarik igual interesgarriena, divertigarriena, askagarriena eta lasaigarriena zen, ez? Konektatu ikasleekin eta ordu pare batez aritzea, pues, izketan, internetak eskaintzen zituen gauza asko ere probesten eta ikasten, eta bueno, euskararen unibertsoa hor izan zen oso terapeutikoa, oso balsamikoa, ez, ikasleek ere aipatzen zuten kurso bukaeran. Orduan, bueno, ba, betikoa da, hori ere galtzen dute euskara ikasten ez dutenek, ez da? Ez dakiz zer gehiago esan, baina gauza pilo bat galtzen duzu euskara ikasten ez baduzu. Xabi Martínez de Lezea, eskerrik asko, hemen Arturo Campionen hartzeagatik. Miren Tanko, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu mintzakideen ari zara eta egitasmo honetan zuk egiten duzu bide lagunaren papera, ezta? Kontaiguzu zergatik zaude mintzakideen? Ba, bueno, hau dena etorri zen, ba, nire amaren partez, nire ama hasi zen, bueno, egon euskaraz ikasten du ta hasi zen mintzakide egitasmoan parte hartzen, mintza talde batean eta berak esan zian ta zertaz ez arazu animatzen eta sartzen zara holako talde batean jendeari ezai laguntzera euskaraz egiten eta bueno, horrekin batera basan nuen ba animatuko naiz, bai. Eta zer bilatzen du jendeak mintzakiden, euskara ikastea edo ikasteaz gain beste zerbait gehiago? Ba, nik uste hasiera batean sartzen zarenean ez zarela ohartzen zenbat ematen dizun, ez? Mintzakide talde batean parte hartzeak, ze bueno, nik uste bai igual motivazio handiena edo izan daitekeela euskara praktikatzea eta lagun berriak egitea, baina azkenean pues talde bat sortzen da eta astero biltzen garen talde hortan, ba harremanak finkatzen dira eta euskara ere bizitzen duzu. Orduan bai, bigarren kuadrilla bat, bueno, eta batzuentzat lehenbiziko kuadrilla. Bai, claro. Bai, hala da, bai, eta euskarazko kuadrilla behintzat hor baduzu, ez? Bai. Aha. Bai. Sozializatzeko euskeraz sozializatzeko modu bikaina da mintzakide. Hala da, bai. Bueno, esan didatenez ezkontzak eta guzti izan omen dira mintzakide taldeetan. bai. Oso ongi. Giro polita. Eta justo virus honek izan du kontrako efektua, ez da? Bakartu egin gaitu, etxea bidali gaitu, nola bizi izan duzue pandemia mintzakideen? Ba, bueno, bai, egia dela justo konfinamendu garaian, ez? Justo hau bapatean virus atorri zen, guztiak etxean geratu behar eta bueno, pues hor hautsi zen gure normaltasuna eta martxan zeuden talde guztiak, astero ikusten ziren talde horiek, ba, bertan bera utzi behar izan zuten, eta gehiengoak pues, bai, jo zutela interneten bidezko pues, plataforma horietara, ez, ba, elkar ikusteko, elkar hitz egiteko, eta pixkat harremana jarraitzeko. Eta beste batzuk bertan bera utzi zuten, ez zutelako nahi, edo ez zirelako moldatzen pantailekin, akaso? Hori da, agian zailtasunak zituztelako, ba, ez dakit, ba, azkenean guztiok ez daukagu aukera berdinak internet etxean izateko, edo ordenagailua, edo horrekin moldatzeko ere, ez, agian, pues, mundu guztiak ez du berdin egiten. Bai. Eta horrein ja berriro hasi zaete aurrez aurre, ja gelditzen, eta hobeki, imaginatzen dugu, ez? Bai, asko zobe, bai, azkenean parez pare egoteak beti
Pues alaitasuna dakar, ez dakit, bai, asko zobe. Harremana finkatzen da askoz gehiago, eta azkenean pues, gertu egotea pues, laguntzen du. Eta pozik. Pozik, bai, elkartzeaz. Bai, berriro jendearekin egoteaz eta pozik. Bai, ala da, bai. Bai, badago igual jendea garai batean ez, igual beldur gehiago izan duena, eta horretarako ere izan dira aukera hauek, online aukera hauek, baina pues, bai egia dela aurrez aurre egoteak, ba, duela beste xarma bat, eta azkenean harreman horiek eta erlazioak ba, askoz gehiago finkatzen dira, eta bueno, ba, askoz hobe. Eta gainera beharra izaten dugu, ez da, ikusteko beste euskaldunak ere badirela, hala da. Gure gandik gertu daudela eta beharra dugu haiekin egoteko aurrez aurreza. Hala da, bai. Ta bueno, bai oso polita da, ba auzoan, ez, entzutea euskara ere beste bai, beste lekuetan, ez? Eta ohartzea ba dela jende asko ere euskaraz dakiena, askotan agian ba ez dakit oitu gara erderaz egitera gure bizi modu arruntean eta ez gara ohartzen. Pues, euskara ere aukera bikaina dela eta egiten dugula, jende pila bat da dela. Beraz, normaltasun berri honetara, ez, ba, gehitu beharko diogu euskera, ez da? Euskera berriro eta inoiz baino gehiago kalean entzunarazi, ez da? Hala da, bai. Bai. Primeran, ba, bidentanko, eskerrik asko. Zuri. Aizu, Agurne, zuk ze uste duzu, ze ikasi beharko genuke sindemia honetatik? Nik esango nuke pertsonak kontuan hartzen, ez? Ze azkenean euskara bai hizkuntza bat da, baina euskara ere ez da ezer pertsona kontuan hartu gabe eta azkenean gutxiago direlako pertsona horiek alboratzen ari gara. Kasu honetan euskaraz bizi nahi duten pertsonak alboratzen ari gara eta gutxiago izateagatik ez dituztela eskubide gutxiago. Orduan, nik uste dut hor bai badagoela zerro betu, ez? Eta bestalde, bueno, nik uste dut administrazio publikoek izan beharko luketela hausnarketarako tartea, batez ere, pertsonen osasuna bermatzerakoan, ba, hizkuntza ere kontuan izateko, ez? Hilabete guzti hauetan pertsonak hil dira bakarrik, eta bakarrik hiltze horretan ere, adibidez, hizkuntzak eta elkarru lertzeak bakarrik ez gertutasun horrek nolako garrantzia duen ez. Hori kontuan hartu beharriko da bai hurrengo urteetarako. Hori da, sortu gauzak elebiz gutxien ez, eta ez soilik gaztelaniaz, eta gero pegote bezala edo erasgarri bezala jarri euskarazko zerbait ez. Bai, hori da. Oso ongi, ba, Agurne, Gaubeka, eskerrik asko. Zuei.